Aurreko asteetan, ariketa fisikoa hiriko naturgunetan proiektuaren barruan, Urgulmendian eta Kristinanea parkean egiteko ibilbide ezberdinak aurkeztu genizkizuen. Aste honetan, Uliamendia ezagutzera gonbidatzen zaituztegu. Ibilbidea oinez edo korrika egin dezakezue, eta behin goran gaudenean Ulia Interpretazio Zentroaren inguruan ariketa ezberdinak egiteko aukera izango duzue. Aste honetatik aurrera, esku orri fisikoak eskuratzeko aukera izango duzue ere.